daukat irudi bat oso argia, nire lehengusua jaio zenean, etxera etorri zenean, nire izeba ume txikiarekin besotan, eta nik 9 urte nituen, eta irudi hori oso presente daukat, eta nik gogoratzen naiz momentu hortatik aurrera irudikatzen nuela, noizbait, nik irudi hori errepikatuko nuela, orduan. Nik uste beti izan dela helburu bat, inoiz ez obsesio bat, eta niretzat kontinun horretan, bizitzaren aldaketa horietan, zerbait intuitiboa izan da ama izatea. Nik semezarrena 25 urterekin eduki nuen, eta jendearentzat oso goiz zen, baina niretzat momenturik egokiena zen, iruditzen zitzaidan guretzat guraso izateko momentu egokia zela, hausnarketa hori oso intuitiboa izan zen, eta nik asko gozatu nuen bide bat izan zen. Eta gozatu dut 3 umeekin. Egia da, nik oain arte daukaten esperientzia labur honekin, hau dela fondoko karrera bat, ez? Alegia, oitzezea truko harrapatze jozu zure egoera modu batea, eta ja, hoi ondo du joanen, de repente umea beste fase batea pasatzea, eta dena berria eta dena oitzea. Orduan, beti daukazu alerta piztuta. Baina antzeko zerbait imaginatzen nun. Netzako izan da behintzat, maitatzeko modu berri bat, baina beldurtzeko modu berri bat ere bai. Azkenen umea ze gertatuko zaio, umea besteko ze horrek, sentimentu horrek, beldurtzeko beste modu bat. Iruditzen zait, daukagula amatasunaren irudi oso distorsionatua bi estremotara. Batetik irudikatzen dugu ama hori ondo jantzita, ondo raztuta, eta etxea txukun, eta bazkaria pres daukanez, 60-70 hamarkadetako ama amerikar hori, eta bestetik daukagu ere superheroiaren karga hori, ez? Amak egin behar dute gainera orain lana etxetik kanpo, garrantzi handuko postu batean, beraien aurrek dena ondo egin behar dute, eta orduan. Nire iruditzen zait, amek egin behar dutena aldutena. Hemen askotan iruditzen zaidalako espektatibak oso altu markatzen dizkigula gure buruari, eta espektatiba horien atzetik ibiltzeak izugarrizko zama suposatzen duela, ez? Noski utzi behar dezula zu alde batetara eta zentroa zure umeak izan behar du? Hori leporatzen zaio amari. Eskatzen zaio. Baina eske ni nago programatuta, nik nire buruari eskatzeko hori. Eta juten bana izan 15 egun oporretan nire lagunekin, ni torturatzeko nire burua. Ez ditut faltan bota, zergatik, bere aitarekin daudelako, primeran daudelako, umeak oso ondo daude, eta ni ere bai. Bueno, pues, date una dosis de culpabilidad, por estar bien. Nire arazoa da, nire barne pailea. Horrekin egin behar dut borroka. Kanpokoak. Eta horrek igual ere amatasunak eman dit. Guain, nire barne epailea egia da, kanpoko epaileetaz osatuta dagoela, claro. Osa, dakat hemen, como un juicio sumarial todo el rato. Ta ni naiz fiskala. Batzen ez, umea oso txikia zala nola esantzitzen emakume batek. Baina nola, amakizu hor fularen ito ingo zaizuta. Erditze oste orduntxezan, umea jaiota segitun eta orduan sekulako mina mantzitzen, eta erantzunean, nerea da, eta nahi baino pena gehiago, nahi baino min gehiago heliak zuke zuri emango ez, nire umea itotzak baki zertan nahi nahizen. Eta erantzute hori ez da ondo ikusia noskiz, erantzuten duna, maisterika, hormonak goraino dauzkan ama bat, eta bar. Eta zergatik uste duzu dala hain garrantzitsua amatasuna desmitifikatzea? Zergatik hori sanoa izango litzateke? Frustrazio eta kulpa guzti horiek alde batetara usteko. Dena da idealizazio bat. Eta ikusten dituzu pelikuletan, ez? Eta bale, adibide hauek, baina Johnny tiene partido de béisbol, bere ama ez da iritsiko. Eta hori da drama guztia pelikulan, Johnny gaixua, eta azkeneko momentuan iritsi da bere ama, béisbol partidura eta orduan ume horrek ez du trauma bat euk. Karo, batean etortzen da, ezke jumear dezu ikustea umen tamborra da ikastolara, Zemat urte? Eta zeatik ez zaude, si ez da nahi nulako bota, por favor. Porque izango balitz, lanerako gauza batzuk ulertzen ditugu, baina zuk zure buruari entzuten diozulako eta esatezulako, bueno, ez dijo inoan, nigo orain, 8. urtez, pues juniteza. Laburbilduz.
Zuek ez, baina zuek kenduta, beste umeak molestoak dira. Behin eukita maitatu, hori ere bai, Bai, baina molestoak. Erleen antzera, humanitateak aurrera egiteko, ezinbestekoak, baina molestoak. Frustrazioa eta kulpa aipatu dituzu. Zergatik kostatzen zaigu hainbeste amatasunaren ikuspegi kritiko bat izatea? Alde batetik gure eginkizuna emakume bezala oidalako, ez? Ama izatea, ordan berez da gure proiektua, hortako ila zaude. Saltzen diguten irudi zoragarri hori da, maitasun horrek ase bete behar zaitula, zure bizitza alde batetara utzi eta dena eman horri, rekompensa, edo izango du, eta gero nola maitasuna dago umeekiko, ze min egiten diegu umeei, umeak ez badu sentitzen daukazula maitasun inkondizional bat, dala zure bizitzarako gauzarik onena, horrek nolabait bere nortasun eta izaera, porque hortarako ere esaten dizkigute, haure esaten digute, klaro, ez bada maitatua sentitzen eredu bat jarraituta, gaixua, gero ez dakizu, hori da desestrukturatu iten du umea. Eta zerk ematen du gure bizitzan estruktura egonkortasuna, bikote, hetero, normatibo, zoriontsua, portaventurara joaten. Zergatik uste duzu, Arantza, orokorrean gizarteak onartzen duela hobeto, ama izan nahi duzuta, baiezko bat, bai, ezezko bat baino. Nik uste dut gizarteak, urtetan asko aldatu da, baina nik amatasunan inguruan hitzetxen duten bakoitzian, ikasleiaekin ere hitzetxen duten, beti nire amona etortzen zaite gogora. Nire amonak esaten zidan, una mujer sin hijos es como un balcón sin flores. Orduan, da, espero dana emakume batengatik. Askotan entzuten den zerbait da, amatasunak bizitza aldatu zidan, ni ez nago ados horrekin, niretzat bizitza kontinun bat da, eta lanpostu aldaketa batek aldatzen ditu zure ezaugarri batzuk, lagun kuadrilla aldatzen duzunean era aldatzen ditu zure bizitzako rol batzuk, edo gaixotasun batek, edo heriotza batek aldatzen dituen bezala. Baina nire bizitza ez zen amaitu, ama izan aurretik eta orain beste bizitza bada, ez? Nire bizitzan, une desberdinak egon dira, eta noski ez ditut egiten 17 urterekin egiten dituen gauza berak, baina orain ere bizi naiz eta bizitza zinguratutan nago, eta hori niretzat opari bada. Zer da ama izatea? Bueno, ama izatea, momentuaren arabera gauza bat edo beste izango da, baina azkenean ama izatea da pertsona baten akonpainamendua egitea, bere bizitzako fase desberdinetan eta modu desberdinetan. Eta hor, egoten jakite hori asko kostatzen zaigu. Ze bagara gizarte bat egitera dagoena, ez? Eta egotea eta ikustea eta momentu honetan zer behar duzun hori eskaintzen saiatzea kosta egiten zaigu. Suposatzen du zure buruarekin ere lasai egon behar izatea. Uste dut, amatasun hori denen artean sortu behar dugun kontzeptu berri bat dela, ez? Eta hori nola ulertu nahi dugun feminismotik adibidez, eta zein kontzeptutan eraiki nahi dugun komunidadean eta eredu ezberdin batean. Komunitate justuagoak eta gizarte eta sistema justuago bat lortzeko. Galdu dut, lehen neukan askatasunaren zati bat. Nik liburu bat irakurri nahi nunen, baixeriten nintzen sofan, eta irakurriten nun nahi nun denbora guztia. Edo pelikula bat ikusi, zinea juntzakit. Lehengo bizikalitatea oso ona zan, eta horren zati bat galdu dut. Irabazi dut, poz bat edo pozik egoteko modu bat lehen ezagute ez nuna ez. Azkenen zure barrune ondan izaki horri arpegia ikustea, zaintzeak poza ere emateula ikusiet, ezakit. Eta kompleju gabe, aurretik esaneten ere komplejua esatete. Irutzen zait, askotan gaizki ikusia da hola oain esaneten esatea ez. Lehenoko askatasuna eske egia da, lehen oso ondo bizin nintzen, eta askotan goazen ez gaina lehengo bizitzakin, oain ingo nuke hau da, ingo nuke bestea. Horrek ez du esan nahi, nire umeakin pozik ez nahonik. Egunerokoa gogorra da, ze azkenan ardura oso handia daukazu, batez ere karga mental oso handia daukazu,
baina egia da, egunean zehar une oso desberdinetan, beti jasotzen duzula irribarreren bat, beti jasotzen duzula besarkadaren bat esperoz duzunean, jasotzen duzula musuren bat, jasotzen duzula anekdotaren bat, edo batean bere buruan zerbait imaginatzen ari den haur batek zerbait egiten du, eta momentu guzti horiek egiten dute, nire kasuan behintzat, oraingoz, gauetan irribarre egitea eta esatea, jolin, zerbait behintzat ondo egiten ari gara. Guztia ez, eta ez diot nire buruari hori eskatzen, hor ere autoepai horretan landu dudan gauza bat da. Ez dut perfektu egin nahi, baina gozatu nahi dudan prozesua da. Nik uste dute emakume guztiek, edo ahal duten guztiek behartuta daudela amatasunaren inguruan hausnartzea. Eta nik uste dut hori horren barrenatuta daukagunez, garrantzitsua dela hori kolonkan jartzea. Behintzat, dudetan jartzea. Konparatu, pentsatu, pros, kontras, baino pentsatu behar duzu. Hori bada, zuk nahi duzun bizimodua edo bizitza. Amatasunaren ikuspegi kritiko hau errezagoa da ikuspegi hau eukitzen umoretik heltzen bazaio? Zu bakarrizketekin egiten duzu. Bai, zeren hor nola baitzu eitzaiten naiza pertsonai batetik, jende guztiak ulertzen duko digo hori, nik esaten dudana defendatuko dut eszenatokitik kanpo ere normalean. Osa, parketan hau, igual nik esan ditudanak, baina asko ze fuerteagoak entzungo genituzke. Ez da egia ez degula hitz egiten. Jendeak guzti hauek esaten ditu, guain publikoki hor dago movida. Eta igual, eusten badiegu tabu batzuei, gauzak aurrera iteko ere erresagoa izango da, ez? Baina tabua dan bitartean, egiten duna da, min gehiago, kulpa gehiago eta frustrazio gehiago, eta nik uste horrekin bukatu behar degula.